Donostiako Udalak konpromisoa hartzen du lanean jarraitzeko hezkuntzaren alorrean, eskola bizikidetza bultzatzeko LGTBI pertsonen tratu berdintasunaren alorrean, neurriak hartuz transexualitate egoeran dauden umeak eta nerabeak babesteko, bereziki trans errealitatea barne hartzen duten sexu heziketako prozesuetan. Hori guztia arreta sexologikoan akreditatuta dauden pertsonen eskutik. El Ayuntamiento de Donostia San Sebastián se compromete a seguir trabajando en el ámbito educativo, favoreciendo la convivencia escolar para la igualdad de trato para las personas LGTBI, estableciendo medidas dirigidas a la protección de niñas, niños y adolescentes en situación de transexualidad, en particular procesos de educación sexual que incluyan la realidad trans con personas acreditadas en atención sexológica. Bigarren puntua, Donostiko Udalak konpromisoa hartzen du erantzun eta arreta protokoloak bultzatzen jarraitzeko, aurre egiteko eraso LGTBI fobikoei hainbat esparrutan, hezkuntzan, kulturan, komunikazioan eta enpresetan. Eta hertsatuki eskatzen du albo batera utz daitezela emakume bisexualei, lesbianei eta transexualei lotutako estereotipoak. Segundo, el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián se compromete a seguir impulsando protocolos de respuesta y atención ante el acoso y las agresiones LGTB-fóbicas en diferentes ámbitos, educativo, cultural, comunicativo, empresarial, instando a romper con los estereotipos que acompañan a las mujeres bisexuales, lesbianas y transexuales. Hirugarren puntua, Donostiako Udalak konpromisoa hartzen du martxan jartzeko prestakuntza programak tokiko administrazio publikoko langileentzat, arreta berezia jarriz jende aurrean lan egiten dutenengan eta eskatzen die Eusko Jaurlaritzako Barne Sailari eta Eudeleri abian jar ditzatela prestakuntza programak, udaltzaingoek eta ertzainak tresnak izan ditzaten prebentzioa eta detekzioa hobetzeko sexu orientaziogatiko, sexu identitategatiko eta genero adierazpenagatiko delitu kasuetan. El Ayuntamiento de Donostia San Sebastián se compromete a poner en marcha programas de formación para el personal de administración pública local, con especial atención a quien trabaja en contacto con la ciudadanía, y solicita al Departamento de Interior del Gobierno Vasco y Eudel la puesta en marcha de programas de formación para que las policías locales y ertzaintza se doten de herramientas que mejoren la prevención y detección en los casos de delitos por razón de orientación sexual, identidad sexual y o expresión de género. Laugarren puntua, Donostiako Udalak hertsatuki eskatzen die Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari lagundu dezatela beren eskumenen bidez garatzen eta aplikatzen sexu orientazio, sexu identitate, genero adierazpen eta familia dibertsitateagatiko diskriminazio ororen kontrako legedian aurreikusita dauden neurri guztiak, helburua izanik gure gizartetik desagertaraztea edozein motatako LGTBI fobia familian, eskolan, harrera zentroetan, lanean, gizartean eta politikan. El Ayuntamiento de Donostia San Sebastián insta a la Diputación Foral de Guipúzcoa y al Gobierno vasco a contribuir en sus competencias al desarrollo y aplicación de todas las medidas previstas en la legislación vigente contra toda discriminación por orientación sexual, identidad sexual y o expresión de género y diversidad familiar, con la finalidad de erradicar de nuestra sociedad cualquier tipo de LGTBI-fobia en el ámbito familiar, escolar, en centros de acogida, laboral, social y o político. Bosgarren puntua, Donostiako Udalak hertsatuki eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari egin dezala dibertsitatea ikustarazteko kanpaina bat, ardatz harturik sexu orientazioak eta identitateak, eta erakundetik susta ditzala LGTBI mugimenduan oroitzapen ekitaldi nagusiak. Hala nola, urria trans, maiatzaren 17an, eta ekainaren 28a. Quinto punto, el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián insta a la Diputación Foral de Guipúzcoa a realizar una campaña que visibilice la diversidad en lo referente a las orientaciones e identidades sexuales y a que promocione institucionalmente las conmemoraciones principales del movimiento LGTBI, como el Octubre Trans, el 17 de mayo, y el 28 de junio. Seigarren puntua, Donostiako Udalak. Hertsatuki eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari sor ditzala foru liburutegian funts bibliografiko bereziak zerikusia izango dutenak homosexualitatearekin, bisexualitatearekin, transexualitatearekin eta intersexualitatearen nozioarekin. Errespetutik eta ez diskriminaziotik, sexu dibertsitatearen eta giza eskubideen ikuspuntutik. Sexto punto. El Ayuntamiento de Donostia San Sebastián insta a la Diputación Foral de Guipúzcoa a dotar a la Biblioteca Foral con fondos bibliográficos específicos relacionados con la homosexualidad, la bisexualidad, la transexualidad y la noción de intersexualidad, desde actitudes y respeto y no discriminación y un enfoque de diversidad sexual y derechos humanos. Donostiako Udalak eskatzen dio erregistro zibilari ezabatu dezala emakumezkoen bikoteak diskriminatzen dituen eskakizuna. Hots, ezkonduta egotea jaioberriak erregistratzeko. El Ayuntamiento de Donostia San Sebastián solicita al registro civil que se suprima el requisito discriminatorio hacia las parejas de mujeres que deben estar casadas para inscribir a los nacidos. El Ayuntamiento de Donostia insta al Gobierno vasco a la elaboración de una ley integral vasca LGTBI y la tramitación de la reforma de la ley integral de transexualidad que quedó pendiente en la anterior legislatura y a la creación del Consejo Vasco LGTBI como un espacio de participación activa a los agentes sociales, públicos y privados. Donostiako Udalak hertsatuki eskatzen die gai honetan eskumenak dituzten erakundeei bultza ditzatela emakume transexualen prestakuntza eta espezializazioa. Aurre egiteko emakume horiek pairatzen dituzten langabezia tasa handiei. Noveno punto, el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián insta al conjunto de las instituciones con competencia en esta materia a impulsar la formación y especialización de las mujeres transexuales para evitar las altas tasas de desempleo que sufren. Eta azkenik, 10. puntua, Donostiako Udalak bere konpromiso irmoa adierazten du LGTBI kolektiboaren eskubideekin eta berdintasunarekin. Ekainaren 28an ortzadarraren bandera altxatuz, dibertsitatearen ikurra. Eta dei egiten die donostiar guztiei LGTBI harrotasunaren egunean antolatutako ekitaldietan parte hartzera. Streaming bidez edo ekitaldira bertara hurbilduz. Segurtasun neurri guztiak hartuko direlarik. Y finalmente, punto número 10, el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián muestra el firme compromiso de esta institución con la igualdad y los derechos del colectivo LGTBI, colocando el 28 de junio la bandera arcoíris en seña de la diversidad en sus dependencias y anima a todas y todos los donostiarras a participar en los actos por streaming y de manera presencial y segura convocados para este Día del Orgullo LGTBI.